berri oso garrantzitsua bat daukat. Aiba. Gutarrak saioa fenomeno bat da. Bai. Eta Aitorrek, gure Aitorrek imitatzaileak ditu. Bai? Bai. Hemen, Euskal Herrian, eta baita atzerrian ere. Atera zaizkio imitatzaileak. Bai. Jaunako morroskoari. Hor usten dugu. Gero ez, beldurra bat kontatuko Virginia. dizut, Aitor, lasai. Eta, bueno, froga hoiteko hendikan ez dizuet oso ondo azaldu, interneta, dantza, Nakor eta Maiaren laguntza behar dugu, gure epaimaiak izan dela eta arbeltzoa dakazute eta puntuak eta emango zute. Bueno, zeingo dugu. Erraza, dantza, bideo bat ikusi eta dantzaritrea imitatu. Orduan, aukeratuko ditut dantzariak. Barra libre, gaur, zuretzako, Virginia. A ver. Gure Gasteizeko printzesa polita etor zaite, ez? Aupa, Naomi, alde batetik eta bestetik. Noski, Aitor, lezio bat emateko zure metatzaileari, ez? Ez zituen falta, Aitorre. Naomi, makina, Orduan gaur Virginiak dantzan jarriko gaitu edo zaituzte. Jarriko mehamen, eta bideoa barrura! No? Beira. Ni biztakit. Ile, ahorraztu, atzera aurrera. Hau makina da, Enbido, bos Osa jantzea, guain. Bai, ointxe. Bai. Orduan berriz ere bideo sartu, eta horren erritmo berean zuek ere 3, 2, 1, ala bazen! Animatzerik ere badago, Saiatuko beha, venga. Gero jorri zozopelan azaten diozu. Zozoak beliari ipurbe. Nik horrela egitearekin eko daugat. Eskertorrek igualitzen, Oso zarra nahiz horrela dantzatzeko, Oso zaila da. Miorita eta Fenomeno, txalo bero bat, dago eta bere lekura. Ondo! Hala ere, Virginia. Bai, esan. Despeditu aurretik, Bai. Aitor, nola da? Eskuekin egiten duzun paso hori nola da? Naomi ere ondo, Naomi ere. Baina esan ez datela gure kuskuxeroen. Oie. Nakor, eta baina lehena bizi Aitorri jarriko diogu Aitorrei, bueno, Aitorrek bere dantza oso kurratuta daka, baina beti iten du bere dantza, ez du imitatu tipua, egin du bere dantza partikularra eta hori oso ondo iten du. Así que behatzi bat emango diot, ze ondo indu, baina ez du imitatu. Baina amarrera ere zairisten. Nik igual, berdina. Bederatzi komedia. Ongi, ez? Bederatzi komedia Aitorrek eta Naomik, ze Naomi orain artean behintzat horrela dantzan exhibizio egiten ez dugu ikusi. Morgan Ez da ikusten dugu. Naomiri amarra, ze, bueno, saiatu da imitatzen, da ondo indu. Oso ondo. Naomi gusta la Zorionak Naomi. Eskerrik asko, Virginia.